Osea, aurre akordio bat lortu dugu, borroka luze baten ondoren, behingoz, gatazkari amaiera ematen dion, aurre akordio garrantzitsu bat sinatu dugu, bai gehiengo sindikala eta patronalak, eta esatea, ba, bueno, onaino heltzeko ba, langile guztien implikazioa, borroka eta determinazioa funtsezkoak izan diela, puntu honetaraino iristeko. Pimarratu nahi dugu, ezer baino lehen, lortu dugu lan baldintzen homologazioa, hemen arriskuan ikusi dugu, homologazio printzipio hori arriskuan zegola eta ezerren gainetik lortu dugu homologazio hori bermatzea orain eta etorkizunerako. Berriro esaten dugu borrokak merezi duela, plantilla honek egin duen borroka guztiz eredugarria da, gora garbitzaileak ekimenekin egin ditugun eserialdiak, bide mozketak, parlamentu aurrean jesartzea, hau dana emakume hauei esker da, esatea sektori feminizatuak direla borrokaren eredu gaur egun eta sektore feminizatu hauek barik ez goazela inor. Gora emakumea, gora emakumeon borroka eta gora lab.